Zeutariko batzuk, Felipe de Claro matematikan sitesean sartzerakoan, hementxe, bai? Esaten duzue, sortzaile berrien horrian, ez zaizuela agertzen hemen añadir elemento aukera. Vale? Bueno, fijatzen bazari ere, hemen sites horretan, hemen ebitatzeko aukera ez daukazuela. Bueno, hori da sesioa zabaldu hori daukazuelako. Beko partian, hemen, iniciar sesioan agertzen da, klikatzen badugu, eskatzen duzue Gmaileko kontu bat, uste dut Gmaileko kontu batea egiteko zabaltzeko bai, sesioa hasteko. Ba, hori egiten dugunean, agertzen da automatikoki añadir elementu hori eta hemen goian ebitatzeko tresnak. Ez dakit hauze, Hotmaileko kontu bat edo Gmaileko ez den beste kontu bateaz aldan egin. Baina Gmaileko kontu batekin izan baduzu arazo hori, gogoratu. Web orrialde horren amaieran hemenko beko partian iniciar sesioa agertuko zen eta hori klikatuz agertzen da Gmaileko kontua hasteko sesioa hasteko lehiotxo horretan eta sartzen dituzue klabea eta erabiltzailea eta horren ez da egongo arazorik.